egun ondan hori, eta, eskerrak antolatzaile gonbidatzailetik. Lehen honintzak aurkezpenean esan dauen bezala, eraldaketa prozesuak edo aurkeztuko ditu nik, Eluiarren ja hainbat urtetan gabiltza eta esparru desberdinetan gai honekin. Zer dira eraldaketa prozesuak, nola definitzen ditugu? Esaten dugu eraldaketa prozesuak direla prozesu kontzienteak eta eraikuntza kolektibora edo bideratutakoak. Prozesu honetan norbanakoaren eta taldearen aldaketa eraldaketa gertatzen da. Eta prozesu hauen logika edo esango dugu, bizitzaren logika bera edo izango litzakela, gizakion eraldaketa prozesuaren logikan mobiduko gineateke. Esan dudan moduan, Eluiar aholkularitzak hainbat esparrotan eta gai desberdinetan landu dau eta erabili dau enfoke edo ikuspegi hau. Lehen honintzak esan dau, lan munduan, genero berdintasuna lantzeko, herritarrekin ere bai. Eta gure barruko egituretan ere praktikan ipini dugu eta erabili izan dugu eta erabiltzen dugu. Hezkuntzara pixka zentratuta, hezkuntzan ere hainbat ikastetxetan, eta hainbat taldetan eta pertsona talde desberdinekin egin dugu lan, kasu batzutan klaustroekin, beste batzutan hizkuntza normalkuntza batzordeekin, inoiz eta oso puntualki ikasle edo gurasoekin ere bai. Egia da batzutan lana sakonago egiteko aukera izan dugula eta horren arabera emaitza ere desberdina izan da, eta beste batzutan gure interbentzioa izan da puntualagoa edo momentu batekoa. Ulibarri programarekin gure lankidetza gutxi gora bera 2005 urtean edo hasten da, eta hor helburua esan pizkatxo bat Ulibarritarren sarea edo osatzea eta hor parte hartzen duten pertsona edo kolektibo guztien implikazioa handitzea. Hori esan pizkatxo bat markatzen duen helburua. Eta nik esango nuke ikastetxeei eskaini diegula lan egiteko bide bat, modu bat edo era bat, metodologia bat azken finean. Eta metodologia horren ardatza edo abia puntua izan dela pertsona, eta pertsonaren bizipenak, pertsonaren sentimentuak, eta egia da baita ere plangintzak landu ditugula eta datu objektiboa kontutan hartu dugu zela, eta ikastetxe horretan zeintzu diren erabilera datuak, ezagutza datuak edo ingurune soziolinguistikoa zein dan, hori dana kontutan hartu dugu eta plangintzak egin dugu. Baina era berean ardatza ez da izan hainbeste emaitza hori edo produktu hori lortzea, baizik bide hori egitea edo prozesua bera izan da gure ardatza. Azken baten nola lantzeari edo eman diogu garrantzia. Uste dugulako nola horrek aurrera begira emaitza edo iraunkorragoak ematen dituela eta eman dituela. Adibidez garrantzia eman izan diogu beti, eta ematen diogu talde indartzu, talde kohesionatu bat izateari, eta hor hainbat elementu izan ditugu kontuan. Pixkatxo bat igual, talde kohesionatua eta aipatzen dut, eta igual zeintzu dira ezaugarri nagusienak edo eraldaketa prozesuenak. Azteko eta beti guk edozein gunetara hurbiltzen garenean, edozein ikastetxe edo edozein talderekin hasi baino harino, beti izaten dugu ikasketa prozesu badala eta holan hartu behar dela, parte hartzan oinarritutako prozesu badala. Ikasketa prozesua esaten dudanean laguntzen diete pertsonei, parte hartzen duten pertsonei, inguruaren azterketa kritiko bat egitea eta dimentsio zabal edo anistun baten. Lehena hasieran esan dut elkarrekin eraikitzeko guneak edo direla edo prozesuak hobeto esan da, elkarrekin eraikitzeko prozesuak, eta horretarako beste elementu oso garrantzitsu bada espazio demokratikoak edo sortzea. Horrek esan nahi dau, azkenean danonitza edo maila berean balio bera izateak, berdintasunean
berdintasunean jokatzeak, eta horretarako ezinbestien baldintza batzuk sortu behar dira, eta hori da azken baten espazio demokratikoak edo kontzeptu horrekin adierazi nahi dudana. Gero lan egiteko moduan edo, bi dinamika den bidez edo jarduten dugu prozesuaren zehar, eta bata da hausnarketa dinamikak eta bestea ekintza dinamiken bidez. Eta bi dinamika horren uztarketakin, bazkenean apurka-apurka goaz eraikitzen. Eta gero igual beste ezaugarri bat, prozesuak malguak dira, baina eta egituratuak ere bai. Malgutasunez jokatu behar da, baina era berean egitura baten azpian edo egitura batekin. Oinarrian, ezaugarri hauetaz aparte, eta pixkat esan dugu ikasketa prozesu bat direla, espazio demokratikoak sortzea, bi dinamika edo, hausnarketa ekintza, eta horren oinarrian badaude bi dialektika. Bata da ekintza, hausnarketa ekintza, eta hor dialektika horrekin mugitzen gara, eta beste bat pertsona, taldea pertsona. Eta bi dialektika horrek joan etorrian edo mugitzen ditugu eta mugitzen dira taldean, Prozesuak izaten dira, eta nik uste hemen ezagun asko ikusi dituela eta batzuk bizi izan dituzuela alako prozesuak, prozesu bibentzialak, Batzutan zaila izaten da hor parte hartu ez duen bati edo prozesuren baten parte hartu ez duenari osotasunean transmititzea gertatu dena edo eman diren aldaketak edo egindako hausnarketak. Orduan guk esaten dugu prozesu bibentzialak direla, talde izaera sendotzeko balio dutenak, eta gero beste elementu bat oso importantea, taldea bera izaten da prozesuaren jabe. Askotan dinamizatzaileok edo kanpotik joaten garen aholkulariok joera izan dezakegu pixka prozesuak geuk bideratzeko, baina ideala izango litzake taldeak bera kontrolatza prozesua eta bera izatea prozesuaren jabe, norantza hori edo eta ematen diren pausuen jabe bera izatea. Lehen hasieran esan dut, pertsona izaten denez abia puntu, ezinbestean elementu objektibo ez gain edo arrazoia lantzeaz gain, landu behar dira emozioak edo pertsonen alderdi subjektibo horiek ere bai. Eta igual, labur-labur gero aukera aukingo dugu jarraitzeko, baina sei momentu edo eremu hartzen ditugu kontuan, bata da taldea sortzea, bestea norbanakoa, pertsona, gero gure inguru hurbila, kasu honetan eta hezkuntzara edo ikastetxera hartzen badugu ikastetxea bera edo hezkuntza komunitate izango litzakena. Baita be gure ingurune soziala, azken baten pertsona danok daukagulako motxila beteta, gure familia ohiturak edo kultura edo bai. Eta gero beste elementu bat oso garrantzitsue, lantzen duguna ere bai, zeharka, da identitatearen elementua. Eta identitatean bi aldagai edo hartzen dugu kontutan, bata da alderdi emozionala, sentimentuen mundua, eta bestea erreferente etikoena, ze sinismen, ze balio, zer daukan pertsona bakoitzak. Bi elementu horrek zeharka lantzen dira eta egia esan nahiko klabe izaten dira horrek ikutu eskero, lortu eskero horrek ikutzea, aurrera begirako aldaketak edo eraldaketa edo aldatu nahi dugun hori, errezago edo lortuko dugu. Igual, ez dakit, adibidetxo batzu pixkat amaitzen joateko, eta uste dut, igual, identifikatuta sentitu alzaiela, gu landu izan dugu olako prozesuek hizkuntza batzordeekin adibidez, eta sarri askotan topatzen gara ikastetxetan, ez beti, baina batzutan, ardura hori daukanak edo daukan lantalde horrek, karga bezala bizi duela ardura hori, ez? Eta
batzutan marroi bezala, ez? Ba, ni tokatu zait eta nik egingo dut, eta, bueno, ba, gugor saiatzen gara eta askotan lortzen dugu horri pizkatxo bat buelta ematea, baina abia puntua beti pertsona horiek izen da, pertsona hori, bere bizipenak, elkarrun lertu, entzun, empatizatu, eta beraiek izate pizkatxo bat aurrera begirako klabe horiek identifikatuko dituztenak, eta aurrera begira hobetzekoak identifikatuko dituztenak, konpromisoak hartuko dituztenak, eta azken finean aldaketa hori edo lortu nahi dugun hori egingo dutenak. Hoxe, pizkatxo bat amaitzeko hizkuntza jarreretan, eta jokaeretan azterketa hori hausnarketa bidez eragin behar dugula eta egin behar dugula. Eta horren ondorioz, tresnak izan behar ditugu aurrera begira horrek gainditzeko edo horrek sortutako oztopoei aurre egiteko, konpromisoak hartuaz eta beti be ekintzara jauzi eginez. Hori ezin da geratu hausnarketetan, ekintzarako jauzi hori eta ekintzako jauzi hori eginez. Eskerrik asko.